Honen bestez, zer nolako izan behar du lan harremanen eredu berri honetan sindikatuek garatu beharreko estrategiak. Guk ondorengo 5 pausuetan oinarritutako estrategia bat proposatuko genuke. Lehenik eta behin funtsezkoena informazioaren eskuratzea eta transmisioa. Hau da, enpresa baten aldagai ekonomikoak ezagutzea, hauetara aksesua edukitzea eta ondoren jakitea hauek kudeatzen eta gestionatzen eta probetxua ateratzen. Bigarren atal garrantzitsu bat, enpresa barruko kuadro sindikalen formazioa da. Aurretik eskuratu dugun informazio guzti hori kudeatzeko eta gestionatzeko jendeak formatu egon behar du, askotan gai oso teknikoak direlako. Honen bestez formazio hau bideratzea eta gauzatzea funtsezkoa da. Honen bestez, behin enpresa baten inguruko informazio garrantzitsuena eskuratuta eta gestionatuta daukagunean eta kuadro sindikala behar bezala formatuta eta informatuta dauzkagunean, hirugarren pausoa enpresa horretan eragiten duten aldagai ekonomikoak zeintzuk diren identifikatzea izango litzateke. Hau da, jakitea enpresa horren etorkizuna determinatuko duten aldagaiak zeintzuk izango diren. Behin jauiek identifikatuta dauzkagunean, aginte panel bat osatzea litzateke egokiena. Hau da, ezagutzea zehazki zeintzuk diren etorkizunean langileen interesak bermatuko dituzten erabakiak eta horiek hartzeko zer nolako ibiltorria jorratu beharko genuke.